Kontuz, kontuz ebile! Tiburu jaldau. Ego jaizkio lagatzen da. Beldur gutxi ematen du, ba? Gaur, arrantzan egingo dugu, baina oinak busti gabe. Yeah. Aida. Yeah. Oso ondo. Patxi Amantegik euli arrantza egiten du, eta kaiak batez baliatzen da, uraz eta arrainez gehiago gozatzeko. Nik egia esan behar baldin badut, hitz batez definitu beharko banu nere burua, esango nuke ni arrantzalea naizela. Hau, netzat hau da, ikusu garrera. Hori bai, hau kontxa du. Arrainak harrapatzeko Donostiako akuariuma bezalako tokirik ez. Bertan milaka eta milaka arrain guztiak ere iaia ikutzeko moduan, baina batez ere ikusi egiten dira bertan arrainak. Hasiera baten lanean hasi nintzen oso gustoko genitzen arrainak, baina azkenean bai, azkenean gustoko bihurtu dira. Arrainak eta arrantzaleak gaur bi errepidean. Hemen ikusten ditugu, behan ere bai esposizioan ikusiko dituzute gero uste dut, Montmartre eta beraien arrautzak, bai? Tiburoia dira esan dut. Bai, tiburoia dira, tatu arraia ere bai... Horun tiburoia esango dut eta... Bai, ondia omaten du, ezinpaktu hori omaten du, bai. Tiburoia antxikia da nik, kalo, ura ere txiki izango da gero omdizteko. Berdin, bai da. Zutan, akuari askotan dauden arraiak ez dira aragi jalea bakarrikan, oro jaleak izaten dira. Eta kasu horretan, ba, maten zaie, bai, ikusten den bezala, ba, kogoioak ematen dizkiegu, gero bai brokolia, bai, ditugu ben bai piraina batzuk, eta horiek adesa zenarioa ematen zaien. Bai. Jende gutxi pentsatzen du, igual, akore ematen atzean horrelako infrastruktura zarra da horrenik, ez? Claro. Zer, bere zau da, gero horrendik ez du ikusi, baina tunel famatu hori horren gainekoa, ez da? Kontxara joan gabe hemen txegia, ia, ez? Hor itxasoare. Ikutu ezkio kontxako gura da, eh? Eskatu. Bai, ez da mundiala, nahor dauela, beren gusetxu dugu. Engainetie, botatie, atrapetie jakin jenun jarrien. Bai. Ego honegaz, klar, honegaz, desplazo bitu zera, da... Bai, baina honek azkenean plus ematen dizu mugitzeko. Amen! Eskapeteu. Pentsatu egongo zarela bakarrik, egongo zarela inor egon ezten lekuetan. Ikusiko dituzula inork ikusi ez dituen amorraiak, arraiak, txoriak izango dituzula, albo-alboan, ze azkenean ez duzu soinurik ateratzen, bat zara leku horretan, momentu horretan, beste animaliak bezalaxe bat zara. Guzti hori, sentitu nahi baldin baduzu, bakaiak batekin urtegi batera etorri beharko.